Helburua da, azken finean, Gipuzkoako biztanleei, ba, informatzea egoitza hauen kokapenaz eta batez ere egoitza hauetan eskaintzen diren doako zerbitzuak. Profesional asko daude ordanean eta bueno, jakitea laguntza, behar zuten laguntza, zalantzak ba, argitzeko ba, eskaintzen diala guzti hauek. Agradecer, como digo, al Ayuntamiento de Zarauz por todo su impulso y su apoyo y sobre todo a las empresas que nos acompañan como Laboral Kutxa, Delteco, Urcabe, Serigrafías Zarauz y la Larrañaga Farmacia. Zarauzko urbanoan elkarrekin bideiatzeko aukera izango dugu minbiziaren aurka. Garrantzitsua da guretzat kanpaina honetan parte hartzea, eta elkarren berri izango dugu aurrerantzean.